San Isidroen aitzakia baino gehiago izan zen larunbatean Arroabean, ilusioa uzaitzen zen herrian. Dendari gabe geldituta zegoen auzoari, zerbitzu emate bat baino gehiago izango den txara proiektuaren irekiera izan zen goiz eguerdian. Ez ziren falta izan bertso eta trikiti doinuak, ez eta inguruko ekoizleez osatutako azokatxoa ere. Oso ondo eta oso pozgarria. Oindala 5-6 bat urte arte, arruan oiki diteu biden da. Baina ez eta ez oitxura desberdina dazkalako jendeak kanpoa erostea juten hasi dalako bat itxintzan. Eta bestia jubilatzeko garaia etortzaion. Eta oain falta handi bat botatzen duen. Bai erosketak egiteko eta baita elkar juntatzeko, elkarrekin barrioko pasaizuak esateko ere, zea handia da. Dendaik espaldin badeu, ez gea alkar ikusire egiten, auzo txiki honetan. Bueno, impresio zoragarria, nik izan, ni neu, bandala gutxi arte ez nuen sinisten, sinistu edo, ez nekan horrelako ilusioikan, iruditzen zaila izango zela, baina ikusten deu, espetatiba handia sortzen nahi dela, jendia posi da hola, atzo aurkezpen zoragarria entzuten, oso ondo azaldu zuten zertan datzan proiektua, eta behitu, ze giro jarri duten, esaten bila Carmenak ematu dute ja, eta hainbesteko konfinamentu baten ondoren egia esan gustora hartzen da, holako ekitaldi poli bat. Ondo joa, goiza, azkenean jende pixkate bai, euria ematezun inbertzula, baina, jendiare azaldu da, eta, proiektua oso ondo, azkenean, auzua indar pixkat emateko eta garrantzitsua da, eta, alkar lagunduta, dana artean, bertako produktuak, bizile emateko auzuai, danok alkarri lagundu eta oso ondo, bai. Guk azokan, geure produktuak ekarri ditugu, gehien bat erliakin lotuta daudenak, estila, propoleua, propoestila, argizaria, eta, Ez, hasiera baten ez nekilen ze noa etorriko ginen, otxintzi benien, ez genek egon goza hondiken, nahi zebela hemen bertako produktoriekin, eta gurekin jarri ziren harremanetan. Eta gero etorri nintzen, eta ikusi nun, ez dala, denda bat bakarrik ez, beste, honen zean sustraietan beste goza badaola, beste behar badaola, eta gaur etorri gehan eta hemen hau ez genek egun nola funtzionako zuen, azoka mota hau, ez? Guk gaur gaztaia pintzin dugu probatzeko, beste batzuk sagardue, produktu desberdinek, eta ikustea hemen bertako jendiek bazaukela behar bat, ez? Olako goza baten beharra, gaztiek ikusteie bertzuek, musika jotzen, baziola behar bat, eta nik uste ondo asmaude bela, gero dendia oso politia jarri debe, beak ez zuen txikila ezala, baina, gauza desente kabitzea, eta nik uste olako auzo batek martxan segitzeko beharrezko denda badala, leku badala, eta, suerte honon aukitze ben. Mundiala iruditzen zait, bai auzuai behituta, eta proiektua beha oso zabala, eta bai ikusten dut, hasieran pentsatze deuna baino gehiago izango dela. Orduan da parte hartzia iruditzen zait lujo bat bezala. Eta nire produktuak honek iteituten gauzak izango da, txara izango da kontaktu puntua. Orduan nire produktua bertan ez dira egongo, baina bai nire kontaktua behaiek eukingo dute edo eskatzeko, edo usteko, jasotzeko eta holako gauzakiteko.